gaixotutakoak zuretzako izango diren momentu zoriontsuek espazio bat betetzen dute, bete behar duten momentua. Zuretzat ziren zuretzat ere zuretzako barka itzazu bidean hildakoak gaixotutakoak zuretzako izango diren momentu zoriontsuek espazio bat betetzen dute, bete behar duten momentua. Zuretzat ziren zuretzat ere atzoko bizipen tan gaurko zalantzen nor begiako izmurtera bultzatuko zaituzte. Atzoko bizipen tan gaurko zalantzen nor begiako izmurtera bultzatuko zaituzte. Atzoko bizipen tan gaurko zalantzek norbegiako izburtera bultzatuko zaituzte.